momentu on batean topatzen naz, batez be, erregularra izatea lortu dotelako, taldean bai nivela asko laguntzen dau, oso ondo gauz, eta egia esan nire momentu oso ona da. Heldutasunean da Ander Iturraspe, 25 urterekin atletikiko jokoaren zuzendaria eta arima da. Baina horretaz gain taldeko beste jokalariei laguntzen egin behar duen lan azpimarratzen du berak. Laguntza pilo bat egin behar dodaz, nire obligazioa eta posizioak exigitzen dau, eta egia esan misterrak bai, gero bai, orden bat emon behar dut, taldeari, gero bai baloia ataratzeko momentuan asko lagundu behar dut. Joaquin Caparrosoen esanetara estrenatu zen lehen baian duela 6 urte. Atletiken lehen pausorietan erreferente edo eredu bat izan zuen Iturraspek, Pablo Orbaiz, berarengandik asko ikasi zuen abadinarrak. Kriston tipoa, kriston kapitaina, jokalari handia, niretzako referente oso handia dela. Sorte aukindot beraz bai koinziditzea aldageletan. Marcelo Bielzaren esanetara hasi zen gehien Ander Iturraspe. Berarengan konfiantza guztia jarri zuen, eta oraindik ere gogoan du Bilbora heldu, eta handik egun gutxira ze aholku eman zion argentinarrak. Espertzen ikasi behar nuela, jokalari izeteko hori lortu behar nuela, eta hortik aurrera kualitateak banituela eta hori ikasi behar nuela. Iturraspe bere kirol heldutasunean egonda, beste talde batzuek interesa izan dezaketen zurrumurrua dago, baina berak etorkizunari buruzko erabakia hartuta dauka. Nire aspirazioak maksimoak hemen dauz, hemen deko daz, eta esan hemen baino hobeto egoteko ez naz inunbez ikusten. Elastikoan 8 zenbaki ezeraman beste baten bide berdina hartu du Ander Iturraspek. Guerreroren eta Orbaizen pausuei jarraituz, bere lekua aurkitu du Iturraspek taldean. Bera da gaur, txapeldunen ligarako bidean dagoen taldearen arima.